Egunon, ongi etorri guztioi, nire tokatu zait aurkeztea lehenengo ponentea, Luis Mari Zulaika. Egia esan bere kurrikuluna ongi azaltzeko, ongi argitzeko dena behar... Behar izango genuke ordu bat baino gehiago. Orduan asko labur bilduz, esan beharra dago, bera dela Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, Hezkuntza eta Kirol Fakultateak antzineko IBFen, hortaz aparte pedagogia doktorea, masterra ba, kirol psikologian, gorpuz eziketako irakasle espezialista, ez da ibili bakarrik hor, agian ikusten dugun bezala hor goiko mailetan, izan da baitare monitorea, kirol koordinatzailea, eta hortaz aparte, ba bueno, 11 artikuluak eta liburuak, ezin da aipatu denak, baina bueno, besteak beste aipatuko nuke bere tesia, eziketa fisikoa eta autokontzeptua, beste artikulu batzuk, arrazoi kirola egiteko, ba, juegas, compites o aprendes, kirolizitzailea, gogoetak eta ekarpenak, beste bat, nire seme alabak ezten eskola kirolaren bidez, sobre la educación física y la enseñanza formal, kolabaratzailea izan da, nik uste du interesgarria dela hori aipatzea, ba, gorpuz eziketako hiztegian, bai, eta, bueno, 11 artikulu argitalatu ditut, ezta? Eta, bueno, hortaz aparte egin importantena, eta komentatzea zarauztarra, ezta? Beti gustatzen zaizu hori aipatzea, ezta? Bueno, esker mila, gurekin egoteagatik. Eskarrik asko, Juanto, hitzu egin gatik, entzuten da, ezta? Bueno, eskarrik asko guztiei, mila esker Juanto, netzako gore bada batetik zeuka aurkestea. Honetan mai izan behar dela argazkia ikusita oinean ez nor dago ponentaren aldamenean, baizik da kasuntan izan behar da nor da Juantoren aldamenean dagoena. Eskarrik asko antolakuntzari gonbidatu izanagatik, eta ez protokoloak behartzen duelako, baizik eta benetan estimatzen duelako kirolaztu dan ikuspegia foro desberdinetan azaltzeko aukera izatea. Aurkezpenekin jarraituz, ba, egitaragoan ikusi duzue, atzetik datoztela bi goi mailako islari, jantziak, oso ospetsuak, maila handikoak, tani suposatzen dut, ba, antolatzaileek erabaki zutela, ba, telonero bat falta zutela, edo aurretik horrela pixkat girotzen joateko, edo badakizue kirolean beroketa inberrizeten dela, egon itzan pentsatu zola lusaketa batzuk edo zoi bidaltzea eta bar, ba, esan, ba, nola liemos, gutziko deu, eta, bueno, ba, heldu berko diogu pixkat gaiari. Nik ikasle eta beti diet sedentariok ez dala izan behar eta horrekin endoko txapa maten diet, horren ba, nahi guztatzen zait pixkat mugitzea hortik handa bar. Horrek aukera ematen dizu ikasle eta hau zabalka ikusten duzu nien, ba, hola, pixkat, baina, bueno, zuek lasai, zuen kasuan moztuko naiz, da, nahi, zuek kojina ondo ipini, eroso postura hartu, eta lasai. Juantok esan duen bezala, ez da inundik atera duen, baina nire herria aipatu duen nuen naizen, suposatzen dut ezagutuko duzuela gehienok Zarautz Beach, agian behin baino gehiagotan izango zinetenan pixa egiten ondartzan, eta hori zabar, lasai, gu etortzen gara honea, ontsuak lapurtzera eta horrela etortzen gara, urrun ba, enpaz, esaten dara, eta hori. Eta han gara ibatian, Isabel Bigarren na, edo erregin bat jutezan euda pasatzera. Eta han batian, ba, urertxetik soinekoa pixkat, barrena jasota ez buztitzeko eta bar, zehoala, herriko zaintzaile batego jartzen ziotenan laguntzen da baspan eta bar. Eta bada esaldi ospetsu bat, garai hartako zaroztarrak, esan omen zion, altza hanka erregina, que viene olato. Horren ba, esaldi hori hor gelditu zan edo. Zerta zetorren esaldi hau? Ba, bi hizkuntzen ukipeneko egoerak dauzkagunean, ba, ohikoa da, bazter guztian gertatzen da, ba, hizkuntza nagusi menperatzaileak bestengan eragin ezetea, eta horrelako lapsusak ba, gertatzea eta bar.
ni fakultatean baspertuta nagoen zutez, ba, pasame larrauna eta olako historiak, eta atletismoko balia, eliekin, igarekoakin, latinakin, danetik eta bar, da, olakoak, ba, bueno, onartzen behar ditugu, ez? Baina, egunean zehar, suposatzen dut, aterako dela gaia, oreka hori, ba, hezkuntzaren kalitatea eta erabilpenaren arteko muga hori, hau da, zorrotzekia balima gara kalitatearekin, bariko gara eragosten, beraien erabilpen eta input hori sortzea eta bar. Orduan, kontu zibili bergara horrekin. Baina, nik nire graduko ikaslei, ba, lehenengo gunean edo, jartzen dit zerrenda hau, ikusita, ba, nola terminologia espezifikoa ere, hori ere ez dutela ezagutzen da gaizki erabiltzen dutela eta bar. Nik gaztelerazko taldekoei balon ubez idatzitata ez diet somatzen. Ez da, ba, marka asko irakurtzen dutelako zergatik, baina bueno, hori mitzat menperatu dute. Orduan, ba, minimo batzuk nik uste ba, eskatu beharko liratekela. Kontu izan, gure erkidegoan, gaur egun, gradua amaitzen dutenei, karrera bukatzen dutenei, irakasgaien portzentai bat euskara ezin balin badute, ega egiteaz balioetsi egiten dutela. Osea, ez dute egin beharrik, suposatzen da, hainbeste ordu gu jasaten pasa balin badituzte, maila ba omen dute, esaten dute hortikan. Inglesekoa eta ez, baina euskarazkoak ba ez, esaten dute. Orduan, ba, bueno, nik uste gutxineko batzuk eskatu behar direla. Orduan, ba, marketingean da, publizitatean da, esaten da, ba, bueno, hasi behar duzunean, bota lehen da bezi zerbait deigarria edo batzuk azerretuko dituna edo, eta gero ja, arreta piztu duzunean, hasi zure meso agotatzen. Hor, ba, bueno, hasi nahi nun, ba, pixkat, giro pixka sortuaz, edo ambiente pixka sortuaz, eta bar. Nere hitzaldia, jungo da pixka bat, kirola haurtzaroan ezitzailea izan daitekela. Baliabide oso ezigarria eta ezitzailea izan daitekela. Eta eziketaren ikuspegi zabal horren barruan, gero amaieran itzengo dut, zehatz mehaz zehazki hizkuntzaren sustapenerako zen neurritan baliagarri izan daiteken. Eta lehenik eta behin, arituko ez komentatzen ba, zergatik edo zertan izan daiteken ezitzailea kirola egitea haurtzaroan. Amar minutu falta, zeskin, gaitako bat azeko. Ikasleek esan hori diate gutxien garatuta daukaten kompetentzia edo gaitasuna dela laburtzearena edo. Baina ikasle ezin kaso, ez dira enteratzen da, ez da, zin mazola da. Historian zehar, autore asko esan dute kirola egitea oso ezitzailea esan daitekela eta bar, ez garatziko hieko baina errepasatzen, komentatzen, askoz gehiago badaude, pestalotzi eta urretik eta asko izan zian, ez da hortan demora galduko, baina, bueno, ideia hori hor dago. Kirola egitea umentzat ona dela, positiva dela, zitzailea dela, eta bar. Bukara aldean, baina zehatz mehatz kirolarekin loturikoak, hasieran, ba, bueno, prestakuntza militarra delako eta bar, baina, bueno, askotan entzun dugun zerbait da, ez da zerbait berria eta bar. Kontzeptu batzuk argitu nahi dituzke hasi aurretik, jarduera fisikoa, gazterezko aktibidea fisika dela hori, bakizue kontzeptu zabala dela, hor desplazamientuak, garraian erabilitako aukerak, lanian erabilitakoak eta horiek hor sartzen dira. Ariketa fisikoa aipatzen dugunean da, zehatz mehatz, helburu horrekin, intentzionalitate horrekin egindako entrenamentu gisa prestatutako jardurak eta bar. Eta ja, kirola definitzia, hori ja, beste upeleko txakolina da. Autore bakoitzak bere definizio eman hori du. Eta niko guan dut kongreso batian, biltzar batian, nola aditu ugari zeuden mailan edo, eta beraien artean ez daidatzen egon ondoren, ondori bezala esan zuten, etzirela usartzen definitzen. Eta hori publikoko batek galdetu ziren, aberra darra jotzen ari altzian, no? Da nola kirola zerren kirola. Horren, kirolak, dazka ikuspegi desberdin ugari, kultura bakoitzean esan nahi bat hartzen du, eta askotan prentzan da komunikabideetan ez da behar den bezala erabiltzen kirola terminoa. Kirolak berez, baldintza desente berte beharko lituzke zentzortan onartu izateko eta bar. Bueno, definizio bat jaso dizut hemen. Eta hemen, azpimarratu nahi nuke, ba, ia ikusten dugula heziketarekin nolabaiteko lotura edo. Harremanetarako, adierazpenetarako, beste zenbaitetarako edo, kirolak zentzu hori edo baduela, hemen ere. Baina kirola saritzen garenean, nahi beti gustatzen zehaztea, bueno, a ber, baina zu zertaz ari, kirola bai, baina zertaz ari saritzen egiten. Izan ere,
kirolan inguruan, ba, bueno, lau edo bost ikuspegi nagusi edo bereiztu ohi dira. Lehenengo izango litzateke, profesionala, espektakulokoa, elitekoa, goi rendimendua, deitu nahi duzen bezala. Eta kontua da, gure gizartean ikuspegi honek daukala izugarrizko indarra eta izugarrizko pisua. Komunikabideetako audientzia emaitzak ikusten dituzenean, prentza idatziaren salmentak ikusten dituzenean, exageratua da, urrengokoei zenbaterainoko aldeagatik irabazten dieten hauek. Orduan, kirol honek ezaugarri badabestu dauzka, dakizu zen bezala, ba, mugitzen duen dirua, mugitzen duen jende kopurua, helburuak dena justifikatzen du, hori lortzearen dena onartua dago, baldintza batzu dauzka, ezaugarri batzu dauzka eta helburu batzu dauzka. Orduan, honetaz hitz egiten ari garenean, garbi zen behar dugu, honetaz ari garela hitz egiten. Eta kirola ez dala hau bakarrik, hau kirolaren zati bat dala. Hori garbi zen beharko duke. Naiz eta gure gizartean, unoretan, hau izugarri puztu egon, eta demazako pisua eta indarra eta eragina izan. Hogeita bagarren mendean, zorionez, lanbidetan gaitasun fisikoak gero eta gutxiago behar dugu, zorionez, eta orduan, ba, gaur egungo hiritarrak bere lanaldi ondoren behar asumatzen du, ba, izarria botatzeko, adrenalina gastatzeko, zerbait egiteko, poltsa hartu eta jarduera fisikoa egiteko edo. Orduan, hau beste kirol bada. Lehenokoaren gandik desberdina. Helburu desberdinarekin, intentzia desberdinarekin, motivazio desberdinarekin, gauzatzerakoan desberdintasuna somatzen dira bestearekiko. Hau beste kontu bada. Ez dira gauza bera. Beste bat izango litzateke, osasuna berreskuratzeko medikuak gidatzen digunean zer egin behar dugun gure bizikalitate maila oinarrizko hori berreskuratzeko eta bar, orduan beste multzo bat izango litzateke. Aurrekoen gandik, desberdina, bai helburu dagokionez, bai gero jarduerak gauzatzerakoan edo aldea sumateko litzateke. Eta laugarrenik, sartu dut hemen, ba, aurrei dagokion kirola edo, ba, nire ustez izan beharko lukela, helburu ezitzaile nabarmen batekin bideraturikoa. Izen asko dauzkak gero hau sakontuko deu. Orduan, ba, nolabait, helburua honena eta lehenengokoa esate batarako, ba, era desberdin izango da, eta gero gauzatzerakoan ere jarduerak bereiztu beharko lirateke nabarmen, beraien artean. Eta askotan gertatzen zaigu, praktikatzaile bezala errendimentuko kirolean aritzen diren gazteak jartzen ditugu hemen, eremu honetan, aurrak gidatzen. Eta ez diogu behar bezala txipa aldatzen, eta ez diogu behar bezala bereizten horiei eremu desberdinetan dabiltzaztela, helburu desberdinekin, eta ondorioz, han praktikatzaile bezala egiten dutena, ezin dezaketela aplikatu era berdinean beste eremu honetan. Bueno, argazkian ez dago garbi hor Biblia konstituzioen gainean, oza, bakaten da, baina, bueno, nirte ulertzen ala zertaz ari gehan daba, oza, bale. Ezik eta prozesuari dagokionez, hiru eremu bereiztu hori dira. Eskuntza formala, eskuntza ez formala, eta eskuntza informala. Horren, guaini pixkat, komentatu nahi nuke, jarduera fisikoa edo, hiru eremu hauetan nola lantzen dan, nola gauzatzen dan, gero interesatzen eguna landu alizateko. Nik, bueno, alderbe samarra nahizelako, azikuna ez auskenen gotik, eskuntza informala. Eskuntza informala, hau da, antolatu gabe eta heldu gidaririk gabe bere kaxa aizialdian aurrak bakarrik daudenean zer egiten duten. Duela belaunaldi batzuk, hor argazkian ikusten duzuen bezala, motrizitatearekin lotutako jolas tradizionalak eta asko lantzen zituzten eta bar, beren kaxa zeudenean jolasteko eta bar. Gaur egun, dakizuen bezala, ba, egoera pixka taldatu egin da. Lehen motrizitatearekin da mugenduarekin lotutako mugenduak zeuden lekuan, gaur egun, ba, gehiago ematen dira horrelako beste postura batzuk edo, entxufatuta, konektatuta eta bar. Orduan, horrek, ba, bere eragina du. Imaginatuko zareten bezala, ba, eragin ugari. Ez nahi, zaziko nigu baina horrekin luzatzen. Ondorioz, aizialdian izan ditugun ohitura aldaketak, eragin nabarmen kaltegarri izan du gure aurren bizikalitatean, bizimailean, osasunean, eta hori dan. Gero helduko diogu esan da bezala, hizkuntzaren gaiari. Gero helduko diogu. Orduan, horren ondorioz, ba, aldaketaren ondorioz, dakizuen bezala,
kontuan izanik zeurtetan dagoen egin da ikerketa hori eta bilakaera nolakoa dan, ba, gaur egun esan dezakegu, ba, mena farroan, bostetik batek, ba, arazoak ditula, ba, edo obesitatearekin edo genpisoarekin. Horren, honek eramaten digu, ba, nolabait, neurriak hartzera, ea posible degun, aizialdiko informa baden ere murretan, nahiza definizio esan dugun, helduen kontrolpetik iesita dagoela, beste eremuetan eraginda, ea lortzen dugun horko iturak ere baldintzatzea eta alde neurrian aldatzea. Hau ez da montaje bat, berdikoa da. Orduan, aizialdian esan dugu, ba, gero eta ohitura sedentarioak dituztela gure aurrek. Eta galera da, administrazioak bere esku dagoen guztia egite aldu horrei aurre egiteko, ohitura sedentario horrei aurre egiteko administrazioak behar duen guztia egiten aldu. Orduan, ba, tarteka ikusiko dugu, sinegotziren bat, bidegorriren bat zinta mozten, eta ez da gizarren eguna ospatzen, dalakoak eta bar, baina benetan gure esku dagoen guztia egiten dugu, gure gaur egun aurrek, ba, aizialdian jarduera fisiko gehiago indezaten eta ohitura aktiboagoak izan ditzaten. Segurtasunaren segurtasunaz, aspaldian badirudi, debekatu inberdi gula aurrei, etxetik ateratzea, kaskori gabe, ez da gizik jantzi blindatu antize gabe, ez da... Duela belaunaldi batzuk, ba, ikusten genituelak, txirrindari biltzen, ez da ginora egotzen, ez da, dana debekatzen ari gara aspaldian. Kaskoa behar dala, ez da gize behar dala, debekatuta dagoela sogaitzetara egotzea, debekatuta dagoela bizikletak ez da gizik ulotzea, debekatuta dagoela ez da gizarra egitea, gure erkidegoan esate batako aspaldi dizegon lege bat, bakizue kajoitan egoten ega lege batzuk gine izitea baretetzen, ba, debekatuta zegoela itxas portuetan eta kaietan bainatzea eta ba. Bueno, ba, nik ez da izenei kablia gurutzatu zezkion, orain hori bete arazten hasi dira. Eta hasi dira debekatzen aurrak bainatzeko eskubide izan dezatela eta ba. Gero kejatuko gara, esan dakoa, ba, aizialdi oso sedentario dutela, eta ez da gizarra, bakizar. Bueno, ni ez daiz historialaria, historioa kontatzen ditut, baina, bueno. Orduan, bari, Hondarribia, Nafarroko Erresumako irteera naturala izen dala, ez da izen bat mendetan eta bar, eta, bueno, gero aparte, urtegien asuntotan uste hemen zerbait bakizuela, orduan, bueno, hemen ere, bainatzeko aukera eta horita, uste baduzuela hainbat ingurunetan, baina, bueno, zari ikuspegia, zugaitza dala, bizikta dala, ari da dena mugatzen dena, debekatzen dena balintzatzen, eta gero kejatzen gara, jo, beti etzan da, mugikorrakin entxufatuta. Bueno. Eta Gasteizek izatezen bezala, heldu hauek ulertzen ditu nama, zemeik ez dago, edo, olako zen da. Bueno, badirudi, goazen martxan, bilakaera, Forges egin dion bezala, azkenean, homo, tonto elkulus, edo bukatuko dula, edo, arazan bilakaera edo, olako zabetan, bukatzen az goazela. Horren ba, nik usteet, administraziotik neurriak hartu beharko genituzkela, benetan, ea lortzen dugun berreskuratzea, aizialdian gure aurrek, aktiboagoak izatea, eta jolaz motore gehiago praktikatzea eta bar. Esan dut, hiru eremu zeudela hezkuntzari dagokionez, pasatzen gara eremu hezkuntza formala, kurrikularra eta bar. Hor, ez tabe da hundia dago, gure artean, profesionen artean, zer landu berko litzateken da zer ez eta bar, baina, bueno, oro hartanetan koinziditzen da, hiritarren artean, bizi estilo aktiboak bultzatzea dala helburua, aizieldirako eta etorkizunera begira. Jarraitu dezatela jardura fisikoa egiten bere aizialdian baita etorkizunean ere. 16 urtera arte denak behartuta daude horregotera, baina egin dezagun lana gerora hasia erein, gerora jarraitu dezaten bere kabuz horrelako jarduerak egiten. Estatu mailako ikerketa soziologikoek diote gure belaunaldietik gorakoentzat garai hartako gimnasia ene batekin iten genuela oso gogoramen txarra duela ehuneko 75ak. Garai hartan ematen ziguten egurra eta probatzeko inbertzian jarduerak eta zei zigetzen da, orduan, oso gogoramen txarra dauka. Orduan, helburu bezala, ezarreta balin badukagu, helburua dela, zaletasuna eskuratu dezatela, jarduera fisiko egiten, jarritu dezaten, aizialdian, baur, zerbait ez gara ari ondo egiten. Suposatzen da, hezkuntza arautuaren barruan, ba, euskeraz egingo diela jarduerak kalitatezko euskera mailakin eta ondo antolatuta
hemendik kanpoko entzat, barkatuko dira, baina badira gauzak bertakoa bakarrik ulertu dezaketenak, bada, alardea, taulakoak eta bar, ez? Kanpokoa ikoste ite zari, baina kanpokoak, ba, British, P, G, H, X, I, ez da, pixkat, bueno, suposatuz, euskeraz ematen den ere mutan bitzat, suposatzen da kalitatez eta emango dala jarduera hori. Diapo hau, transizio moduan jarretan neukan, hori aldatu ingo nion jakin zamanu zein eukiko nun kesle bezala hemen moderatzaile lanetan, baina bueno, horrela atera zaigu eta sentitzen dut eta horrela jango da. Atera denez, ba bueno, aipatu, azte honetan entzun dut, Nafarroan masa soziali dagokionez kirol ikuskizunetan bigarren jarduera eta elkartea publiko gehiena mugitzen duena anaitasuna dela eta eskubaloia dela, entzun dut prentzan. Orduan, ba, gai atera denez, aprobetsatuz nerbioi Iruñatik pasatzeala edo inguratik eta bar, ba, bueno, botatzen dut, horra, jakinda masa sozial hori horratzean dugula, ba, neurriak hartzea horrekin zer egin dezakegun, ba, nolait aukera ematen digu. Bide batez aipatu, nik Nafarra oso gutxi zautzen dut, baina, bueno, izen da izenetan, anaitasuna barban, errotulazio guztia, elebiduna ikustea, eta kruz sozialean prentzari dagokionez, hainbat liburutegietan baino aniztasun gehiago ikustea eta zehata bar, benetan, pozgarria eta uste bakoitzari berea ba, esan beharra dagoela. Hau prestatzen ari intzala, iragarki honekin topo ginuen. Eta hemen nik asmoa nuen esatekoa, aurren kirola oso garrantzitsua dela, ze horrek eragin handia esan dezake hiritarrengan ba, bizi estiloak lantzeko garaian eta gauza askotarako. Eta ara non topatzen dudan iragarki hau. Ikiarria. Hau, nik hau ikusi nuen, niri umetan esaten zidaten, zergetan kentzen dizuten dirua, izaten dela ospitalak egiteko, eta horrakoak kontatzen zidaten. Eta ara non, Nafarroan, rankinean, piramidearen gailurrean, hirugarren lekuan ikusten dudan diru erabiltzen dela eskola kirola sustatzeko. Jode, ba, xapo, egin duna, jode, Nafarroko ez dakit zein aurrean kendu berko den txapela, baina Nafarroan zerretan kentzen zuen diru, behitu, gailurrean hor, hirugarren ere muan, zergatzen den, eskola kirola sustatzeko erabiltzen dutela kentzen zuen diru zergatik. Jode, ba, ni guain hemen beti bezala basamortuan aterkia saldu nahian. Ni netaren ezatea oso garrantzitsua dela aurtzaroko kirola berdamezela egitea edo, eta bueno, ze kontatuko izan, ja zuen, zeak badakite bera, egordun, ba, alperrik hasiko naiz, hortan demora galtzen. Bai, nik usteet aurtzaroko kirola berdamezela sustatzea oso gauza garrantzitsua dela. Kontzeptuak argitzaldera edo, gabiltzan honekin, eskola kirola zer den, ba, pixat komentatu beharko alduke. Eta, bueno, ni aldarbe xamarra nahi zenez, ni azten ez aipatzen zer ez den edo zer ez lukeen izan behar edo horlako zerbait. Orduan, gero eta gehiago, estatu mailan aipatzen da, eskola adinean egiten den kirola aipatzen da. Orduan, legez badakizu estatuan 16 urte arte behartuta daudela irakaslea jasatea eta kontu hori, orduan, suposatzen dut hemengok desente zautu duzutela, orduan, 16 urte arte egiten diren jarduera guztiak, nik uste ez duztela merezi hezitzaile eta eskola kirolen etiketa. Suposatzen dezagutuko dituzula hortikan. Zena kasu, adin hortarako ja beste ikuspegi batekin da, beste antolaketa batekin da, antolatzen duzten jarduerak eta bar. Haurtzaroko kirolan erabiltzen da, eta azken finean horrek ere, bizizikloko adin tarte batei egiten dio referentzia. Hau da, etapa hortan egiten den guztia sartzen dute sakorren barruan. Beste batzuk aipatzen dute eskolaz kanpokoa, extraeskolarra. Orduan, hor badirudi eskolarekin ez daukala zerrikusirik. Eskolatik kanpo egiten den zerbait, eskolarekin zerrikusirik ez duen zerbait. Eta batzuk ez gaudea doz, zen esaten dugu, ikastetxeko hezkuntza proiektuan, ikastetxeko hezkuntza proiektuan, lotuta egon beharko lukela eskola kirolako jarduetan zer lortu nahi dugun da zer landu nahi dugun. Eta ikastetxeko hezkuntza proiektuko helburuekin bat etorri beharko lukela hor lantzen diren jarduerak. Horretik etzaigu gustatzen terminologia erabiltzea. Beste batzuk esaten dute, eskolarteko kirola, intereskolar hori. Hori bat dirudi, Hijas de Maria, kontra, ez dakitze, ez dut, beti, partida, zein kontra. Erkidego batzutako web horreldean zartzen balimazara, ikusten dituzu, azken jardunaldiko emaitzak,
sailkapena eta urrungo jardunaldiak, eta hor bukatzen da dana. Ordan, batzu ulertzen dugu irakurrita helburu dituen eskola kirolak lehiaketaz gain, horrezaz gain zerbait gehiago ere egon beharko lukela. Oinarrizko kirola edo deporte base hori bat egiztak garbi hori zer dan, ze hor gehigarritan agertzen zaizu Bar Pepe kontra Fruteria, Rosi eta zeta hor danazako berean sartuta daude. Eta arrobiko kirolak hortan, goimailako kirolaren kasuan oso konotazio positiboa dauka, batzuk talonario erabiltzen duten bitartean, beste batzuk arrobia lantzen dutela. Baina, kokatzen dugunean hori, hartzaroko kirolan, arrobian galbaia pasatzen da, eta bereiztu iten da, eta eskoria ere sortzen da. Orduan, arrobian hori, aber nola interpretatu behar da. Hau, Nafarrako legetik ateratako testua da, usten dizuet irakurtzen momentutxu bat. Bueno, ulertzen da, jarraitzen dugu aurreraka. Nei gustatzen zait nire lankide honen definizioa, zeronik azpimarratzen du, eskola kirola izateko ikuspegi hezitzailea izan beharko lukela, eskola kirola balin bada. Eskola orduz kanpo antolatzen duenean guraso elkarteak edo, ba, dantza talde bat, abez batza, mekanografia, inglesa, joga, hori danak zertarako antolatzen dira. Ba, aurren formakuntza, garapena, hezkuntza prozesua osatzeko, gehitzeko, laguntzeko, garatzen laguntzeko eta bar. Ba, ba, kirolaren kasuan bestain beste. Helburu hezitzailea izan beharko luke, suposatzen da. Suposatzen da guzti irikia beharko lukela eta gaitasunen arabera ez litzatek lain hor bastartu behar. Balio positibo onartu batzuk edo landu beharko liratekela. Adin hauetan garrantzitsua da aurrak hor partatzen dutenean jarduera horrekin posi bukatzea, nahi balin badugu gerora ere jarraitu dezatela kirola egiten, atxikimendu hori eskuratzaldea garrantzitsua da aurroiek gustura ibiltzia jarduera horretan. Beste eremu batzutan helburua beste bada eta hau ezin diteke eskatu, baina kasu honetan hemen importantia da aurrek gustua jon ditezela. Osasuntzua, parekidea, eskiditzaren kontua, gero agertuko zaigu baliabide oso aberatza dugula euskara sustatzeko. Eta printzipioz denetik eskaini beharko litzateke gaitasun desberdinak dituzten aurrak bilatu ahal izateko berak arrakasta izan dezaken jarduera bat edo parte hartu dezaken antolaketa mota desberdinen bat. Nafarrako legetik jarraitzen dugu irakurtzen. Bueno, hemen azpimarratu nahi nuke, batetik hezkuntza saila lotzen duela. Hezkuntza saila inplikatu egiten duela. Eta hau legea da, hoez da norbaiten iritzia edo. Legeak esaten du, hezkuntza sailak ere guzti egin beharko lukela antolaketa eta jardura horietan. Eta baina ez nintzen ziko esaten hezkuntza saila zelburu dazkan. Se le supone, beste datzu soldauzkan bezala. Eta, bueno, behian erantzi dudan hau oso sarrada aspaldikoa da, zifra eta kasurik ez egin. Baina historia da, errendimenduko elkarte batzuk antolaketa edo egituraketa izaten dute denak ekarria dazi erdigunera eta landu eta beste batzuk aldiz eukitzen dute sakabanatuago eta eskualde edo bakoitza bere testu inguruan lan egin dezala eta haren jarraipen bat edo kontrol bat edo eraman. Horan zentzu hortan ba, txalogarria da, nolabait bigarren galde antolaketa horren apustu egitea eta nolabait ba, sare horrek ematen digun aukera, ba, nolabait lurralde guztian aurroiek nola antolatu nahi ditugun, nola prestatu nahi ditugun eta gero hor ba, monitoriak jartzeako eta bar, ba, ze eskakizun eta kualifikazio eskatuko dizkogun, bai kirolari dagokionez, baina bai hizkuntzari dagokionez edo beste irizpide batzui dagokionez. Agian egun txarra tokatu zait itzaleo ematea, sentitzen dut, ni baina zein godean. Bueno, ni pixka gorria banaiz, pixka gorria. Legearekin jarraitzen dugu. Eta hemen ere deigarria da, zeren beste leku batzutan ez dute lortu hezkuntza saila horrela implikatzia. Eta guraso elkarteak eta ikastetxeak eta ikastola guztiak horrela implikatzia legez ez dute lortu. Eta nik uste, hau garbi zen beharko nukela.
eta oso importantia da, eta araukazuten ez, ba, bueno, hor helduleku bat badaukazue, eta azpimarratu beharra dago. Orduan, batzu zalantzan jartzen digute, nahastu egiten dugula eskola kirola gorputz hezkuntza kurrikularrarekin, eta ez dakizera da bakizera. Ba, bueno, ba, hori izan bertzaie, legea irakurri desatela. Legeak zer dioen. Legeak normalki betetzeko gono dira, gehietak. Orduan ikusten dugu, helburu dagokienez, eskola kirolak ba, lagundu beharko lukela aurren garapen integral delako horri, baloreak eta landu beharko lituzkela, bizi kalitateari begira, biharko egunera eta izialdirea begira, hiritarren artean bizi estilo osasuntzuak eskuratzen lagundu beharko lukela, eta nortasun eremuko helburu hoietanaz gain edo hoien ondoren, esango nukenik, baita ere etorkizunereko errendimendu aukeratzen dutenek errendimendurako oinarria finkatu beharko lituzke baita ere. Baina beste guztiak bermatu ondoren. Eta hori garbi guztia nire ustez ba garrantzitsua da. Nafarroako legeekin jarraituz ikusten dugu denentzako irekia dagola, hezitzailea dala, balioak landu behar ditula, inklusibo esan behar duela, hau da, ez dala baztertuta utzi behar jendea ba ezgaitasun edo berezitasun batzuk ditulako eta bar, denak eskubidea dutela eta parte hartu behartzeko aukera dutela, denetik eskaini behar dela, eta ez bakarrekan bi hiru kirol nagusiak eta punto, eta, bueno, beste batzuk se supone. Alegia horrentzako ere baliagarria dala eta ez dala batzuk saltzen duten bezala eragozpen bat gero errendimendura iritsi ahal izateko eta bar. Barkatu gehiago joatu baino ben anekdota botatzen bale madiat, lehen esan dek txauvinista garela, sin más, nire iazko eskubaloiko juvenil mailako Espainiko fase finalean, lau nagusinetan edo, kirolari nagusi eskubaleko jokalari onena eta gol gehien azaltu zituenak nire herriko egizan zian. Eta nire herrian infantilak arte ez dute kirol bat egiten. Hau da, egiten dute multikirola. Iruila betero bakoitza kirol desbarren egiten dute. Eta bioitako bat urte bete lehenago arte futbolean federatuta zegoen. Eta erabakizun salto ematea eskubaloira eta Espainiko estatuko esan dut zela garaipena jaso zuen edo. Nire jokalari batek Zarauztarra, Eri Balentziaga, egon zen jolasten Saskibaloian, baino Gipuzkoako selekzioan, kadetetan eta infantiletan eta bueno, hori denetarik. Giro hori ez da, herrietan batzutan horrela bueno, sortzen da, ateratzen dira hortikan. Donestebe da kasu bat, ez da? Hortikan ateratzen dira pilotariak, ateratzen dira eskubaloian, ateratzen dira bai, erremontean, hor inguruan, bai, bueno, Ez, askotan entzuten deu, ezke bestela berandu egida, eta ja jai daukazu, eta ez dakizzer, ez balin bazara txigitatik aste, kirol horretan ja trena galdu duzu, eta ez dakizzer da. Orduan, bueno, bakoitzak ikusten du nahi duena, eta... Eta ja uste da, guazkengo diapo deula legeari dagokionez, Benjamina dia LH iru lagu. Ba, sortzeratze urte edo, bueno, adinarekin beti urte-beteko tarte izaten dago. Bueno, ba, haurtzaroko kirolak ezitzaile izan beharko luke, ez luke itxutu behar errendimenduarekin, umetan oinarri orokor bat landu beharko luke, oinarrizko gaitasun motora landu beharko lirateke, eta oinarri horiek landuta dazkan pertsona batek gero aukera dauka edozein modalitaterako prestatzeko eta jartzeko. Estatu mailan Barcelonako Joko Olimpiko egizan zian domin gehienak eskuratu zienak, eta han ikusi zen azterketa batean, domina lortu zuten eguneko irurogeiak edo nera bezaro arte beste modalitatea praktikatzen zuela. Hau da, batek agian urrezko domina jokei belarretan atera zuen eta bera umetan natazioan igiriketan ibiltzen zen. Horren, posible da gero goimailara iristea. Ez da, hainbesteko presa izan beharrik. Bueno, hemen pixkat jarri ezze lege konsultatu ditu dudan edo besterik, baina, bueno, bitzat hemengoak dela kasa. Nafarroko plan estrategikoan, ba, bueno, helburu gisa edo jartzen du, uste goiztiarrari aurregin nahi diola,
hau batez ere nesken kasuan esageratu da, nola nerabezaroa iritsitakoan askok utzi egiten duten, estadistikak bedurgarria dira. Orain bate arrazoi jartzen dira, batetik eskaintza igual maskulinizatua dagoela, baina hor azpimarratu hori da gurasuek eta gizarteak mutilien kasuan garrantzia handia ematen dula jarritu ezala kirola egiten, eta nesken kasuan behin adin batetik aurre esaten dula orain ikasketak, orain serio hartu, denbora horre izkeni behar diozu, eta garrantzia ez baina ematen dio generen arabera adin batetik aurrean jarraitzea kirola egiten eta bar. Ikastetxeak eta indezatela ikastetxeko kirol proiektua eta bar, balorea sustatu behar dituzkela kirolak, teknikarien kualifikazioa, badakizute, hemendikanpo hainbat erkidegotan ari diala kirolaren erregulazio profesionala legea prestatzen eta bar, ba exigitu alizateko aurren aurrean lan egiten duten guztiek batetik kualifikazio minimo bat izan dezaten eta bestetik segurtasun sozialen alta emanda egon ditezela eta bar. Beraldarri honekin eta txarrekin. Orduan, gero eta erkidego gehiago estatuan ari dira tren horretara igotzen. Urrungo puntua barkatuko diazue, baina hori hemendik abonik inunez non ikusi aurrei dagokionez. Orduan, hor ikusi behar da segurtetan dagoen egina, baina hori irakurtzen duzunean bertako arrotasuna bultzatu danen artean sentitu, hori beste batzuk jarri izan balue, honezkeo bertsoak atera zizkiduten eta prentzan baina atera ginen. Hor dago eta hor dago. Babestu gauza harrarak izitezela gertatu, tortxekikoak eta behar. Nafarroako diagnostikoaren esaten ditu beste gauza batzuk, sareen arabera desberdintasuna sumatzen direla, espezializazio goiztiarraren alen zerbait komentatu dugu, ez nahi zuen gehiagi horten edituko. Gehizko lehiakortasuna, ez que Nafarroatik kanpo, badago hortikaren jendia, zenbait guraso edo, aurraren garapen psikoloiko, psikoevolutiboari lagun, dutalako hausak eta oso ondo zituen albertu edo, eta bereaz modala semearen kontua jubilatzea eta alako kontuak eta esan diotela bere semea oso ona datorrela eta irabazi nahi dutela eta irabaztaren truke edo zer gauzetarako prest daudela eta alako kontuak. Zartzen mazarete YouTube-en violentzia en futbol infantil jartzen baduzue, horrek usten dana, ni batzutan hori txantxa pixka zartzeko pentsatu zegoetan ez itzalditarako kartzea, baina egizan negargarria da eta hobe astutzea horrelako gertaerak. Eta gire esan gara batean oso anekdotikoak zian oso noiz benka, baina espaldian ari da gertatzen gero eta gehiago. Eta bueno, zer horbait esan dugu bestearen inguruan. Eta aipatzen du Nafarroako plan estrategiko horrek edo, hiru hildo edo lanerako. Batetik, eskola kirolaren ikuspegi hau bultzen berko litzatekela, gurasoa sentsibilizatu berko litzatekela, ze garrantzi daukan bere semea labaren formakuntzan, haurtzaroan, alako jarduerak egitea, ikuspegi horrekin eta bar. Jartzen du hori ondo egituratu eta lotu berko litzatekela, partaidetza handitzeko eta Nafarroako sarea nola egituratzen dugun adin horietan eta bar. Eta astu gabe, adin txikikoen interesak. Hemen argazkiak komentatu bakarrik egingo dugu, guzti hau antolatzeko dago batzorde bat, eta batzorde horrek erabakiak hartzen ditu eta neurriak hartzen ditu eta bar, eta orduan txalotu izan da bezala beste ilainun ez dalako lortu hezkuntza saila implikatzia horretan. Hori da zerbait txalogarria, aitortu betza izuna. Beste lekutan joaten garenean normalki esaten dute oso ideia polita, oso ondo ados gaude gustatzen zaigu, baina ja goiko norbaitek esaten dietenean, baina horrek implikatuko luke aurrekontuetan ere guzti behar garela, eta orduan ja aurpegi aldatzen zaio jendeari. Orduan zoi txalotu da zorion du. Aldeia negatiboan anekdotatxoa, bertakoak ez garen hori ulertzeak kostatzen zaizkion gauza batzuk, unibertsitate pribatukoa egotea iraunkorrean eta publikokoa ez, hori ja, hori pixkat kostatzen zaigu batzuk nartza, baina zin bat, besteri gara. Hemen organigrama posible bat jarri dut, kolore berdez hezkuntza formalaren barruan, eremu kurrikularrean gorputz hezkuntzaren antolaketa edo pixkat nola dagoen antolatuta, eta beste kolorean
eremu ez formalean, eskola orduz kanpo edo eskola kirola edo hori antolatzerakoan ze harremana egon beharko litzateken ba, egituraren organigramako partaide desberdinen artean eta bar. Ez dira gertatu, gorputz hezkuntzako ordutegian entzutea denok parte hartu behar dugu eta ikasi behar dugu galtzen eta ze politetan kirola egitea eta bar, eta gero bostetan persiana izten lanean, etortzea beste norbait, eta esatea, venga, txabalez, kon un par de, eta ez da gizai pelikula kontatzen aztia, eta ba. Ez? Suposatzen da, egon behar dula, nola baiteko koordinazioa, bi hoien artean, ba, mesua, batera garri esan dedila, eta ez beste lakorik. Bueno, gai honen ingura interesa dukana, ba, Eusko Ikaskuntzak argitaratu zean liburu bat, ba, pixkat hor psikologo prestatzaile mediku zen inguruan, ba, bilduma badago, eskola kiroloen inguruan, ba, inbat ezaugarri jasoaz eta bat. Eskola kirolaren onuren inguruan, ba, bueno, luze aritu gaitezke, ez nahi zontaliatuko, bakizu oso positu esan daitekela hiperaktiboak eta horrelako entzako, badakizu psikomotrizitatea pediatra frantziar batzuk asmatu zutela eta ja derrigorrezko hezkuntza barruan kurrikulum guztien sartuta dagoela. Nik nire tesia autoestimaren inguruan egin nuen, orduan, kirola bi aurpegiko txampona izan daiteke. Kirola behar dan bezala erabilizkio aurrek eta partaidek bere buruz duten ikuspegia hobetzeko baliagarri izan daiteke, eta hori gaur egun psikologian oso modan dago. Bai eremu profesionalerako, bai sozializaziorako, bai bakoitza bere burua segurtasun maila hori ikutia oso garrantzitsua da. Aldiz, segun eta nola antolatzen duzun kirola, izan daiteke norbaitentzat zapaltzailea, baztertzailea eta zuntzitzailea. Orduan, baliagarri hori hor dago. Askotan entzun dugu besteekin txartatzeko eta implikatzeko, fidelizatzeko eta balgei egiteko oso baliagarri izan daitekela kirol talde bateko partea izatea. Soziologo batek esaten zuen, Bartzelonara etortzen zian etorkinentzako, besteekin bateratu nahi bali mazun, formularik onena zala, Barzako bazkide egitea. Zerio esaten zuen. Bueno, aizialdirako eta familiegirako oso baliagarri izan daiteke, eta legearekin arazoa dituzten nerabekin da antolatuko plangintza guztiak txertatzen dituzte kirol jarduera tartean, ba, arauak errespetatzen eta aurkari errespetatzen ikasteko eta bar. Batzen horri ikerketa interesgarri bat, estatu mailan saria jaso zuena edo, eta honek egiten zuen, zian psikologo eta gorputz hezkuntzako aditu talde bat edo, eta hauek egiten zuen eskuartze bat, eta beren planteamendua zen. Drogakin arazoa dauzkaten nerabeak, eta arrisku kiroleko zaleak diren gazteak eta bar, profil psikologikoa oso antzekoa dute. Dana nahi dute ondo pasa, etorkizunek ez diak keskatzen, karpe dien, nola, adrenalina tope, orduan, beraiek diseinatu zuen, arrisku faktore zeukaten kolektibo hoiek bideratu puenting, gomin, eskalada, ez de horrelako jardueretara, eta hartaka lortu saiestea beak zeukaten behar hori beste iturri batzuetatik erabiltzeko. Zerrenda amaigabea da, guain ez gira honetan luzatuko, baina aipatu kirola oso hezitzailea izan daiteke. Ikastetxeko hezkuntza proiektuan idatzita dauzkagun helburu zehar lerro eta kompetentzia eta horrelako gehienak, balore gehienak, kiroaren bidez landu daitezke eta hobetu daitezke. Bueno, lehen esan dudan bezala aprotxatuz nerbio Iruñatik pasatzen dala edo ingurutatik osan da bar. Zue parrengo duzue, baina jende asko dago eta soare eta lezaman astutzen ditula eta elkarren onduan daudela edo gauza bera diala talakoak eta bar da, eh? Edo batzuk Bizkaiaren mugak ez dauzkate oso garbi, no, no haino iristen da, dalako konta eta bar. Hor dan, ba, bueno, publizitate pixka bat, hola hemen, liburu merke-merke, hola eta marazki asko, eta testu gutxi, bueno, ba, gaia sakondu nahi duna hor dauka. Orduan, kirola oso hezitzaile izan daiteke. Baldintza batzuk betetzen baldin baditu. Baina beti hain hezitzailea, hain positiboa eta hain hezigarria da. Bueno, Miguel de la Cuadra Salcedo ez dizut aurkeztuko. Beste bila kirol medikoak dira. Bueno, ari jungo geha, beste lez di demora emango dara kontatzeko. Hiru hauek futbolaria dira, ez dituzu esaltuko, batez ere azkena, baina, bueno, dira futbolariak.
Azkenengo honen mezua ikusita, ze baloreari gara saltzen gure gaztei, gure nera behi. Telebizara jo, reality batean agertu, horrazkera ez dakitzen jarri, ez dakitzen, eta ia zara el top number one. Ika, estudiatzen ari zen da, pringa, jabez, zain buratze zai horla jarrutia da. Zertako. Azkenengo honen arira, garai batean egontzan direktiba batekin edo arrobiko politika aldatu zen eta beste erkidego batzutako aurrak ekarri ziren infantiletan, hau da, 13-12 urteko umeak ekarri ziren kanpotik eta orduan familia guztiekin etorri ziren batzuk. Orduan, zuek imaginatu, familia oso bat esaten dizutela semearen kontura etorkizuna lotuko dizutela eta bar, lanpostua eta itxia eta danak utzi beste erkidego batera joan, suposetan beste hizkuntza bat hortartean izango dela eta bar, eta ze bermakuntza, ze garantia dauka iritsiko dela 12 urteko bat 20 urtik ateratzera. Gogoan dut, Fueleko lehenengo mailako oitako arrobian edo arduradun zen kirolpsikologo batek nola aipatzen zuen han iten zituztela penintzula guztitikan behatzaileak ojeadoria zeuzkatela eta aurrak ekarri. Eta nola batzuk ba, bultatzen ziren bere herrira, ba, batzuk ba, Gabonetan, Aste Santuan eta bar. Eta nola bitako ume baten kasuan, bultatu zanean, ba, bere gurasoak banandu intzela bien bitartean. Eta honek aipatzen zuen aurraren egoera. Zabez, bizi proiektuik ez ilusioek ez ba, bakarek kirol arloan, ba, ez eta pertsona bezala, haren kauza zera, oza, ume horiek bere testu ingurutik atera, eta zeinek esaten digu adin horrekin bermatuta dagoen ikiritsiko diala, hogei jaurtik ateratzera. Gogan dut, oitako kirolpsikologo batek nola aipatzen zuen, ama batek, oitako ume batei, adinoitako ume batei nola esaten zion, papá se ha quedado en paro, pero tranquilo, que tú no sacarás de esa situación. Ahor gaixuan, bera amabe urte esken, zantabar, eta ze eragiten zion, ez? Orduan, bueno, hemen Matxin eta Antxono Olariagan marrazki batzu bildu ditut, bueno, ogi ez dakit, baina zirkoa bintzat gure erkide honetan nahiko eskintzen digu montaje honek. Suposatzen dut kaso gehiotan eragien emango dela, baina Eibarko kasuan esate baterako kirol elkarte pribatu bat modalia batera mugatzen dana edukitzia hiri guztiko udalak baino aurrekontu altuagoa hori batzun buruan sartzea kosteite zaigu. Udaletxe daukan baina aurrekontu altuagoa edukitzea klub pribatu batek eta diru gehiago bere beharretarako, kanpotik ekarritako lau mercenarion patrikak pustutzeko, hirian dauzkagun behar guztiak asetzeko bainore, diru gehiago mugitzea. Patzintzako gizartea gaixo dago. Edo zemei kasutan, belar zelai batera 22 pertsona ertetzea, zeinak urte betean jasotzen duten herrialde askotako aurrekontua baino diru gehiago. Duela gutxi, seksologo bati entzuten nion mutiko txikien gorputz eskema eta gorputz irudia aldatzen nahi dela. Berak urtik gara maskila zeiketa egiten ikastetxe desberdinetan, ikastola desberdinetan eta bar, eta aspaldian nahi dela jasotzen bere buruaz marrazki bat egiteko esan dakoan umetxoak egiten duten marrazkia desberdina dela. Ez bakarrik betiko kabeza, tronko, tronkito y extremidades, osea, ataloi aldatuanek, baizik eta egiten dutela marraztu txokolatinak edo abdominalak, bere buruan abdominalak han paperezko marrazkean marrazten dituztela. Tarek esateu, baina adinortako umeek ez dauzkat, eh? Nera bezaroa pasa, testosterona martxan hasi eta gimnasio asko matxakatu eta gantzak jatxe desatorde ez dira agertzen. Hor dut, umetxo hauek, ba, komunikabideak, mas mediak eta heldu esalten digun presioarekin hori nahi dute eduki bere behak horrelakoak izatea. Eta umetxo zikeak, ja, marrazten dutela, bere buruan marrazterakoan, horrela marrazten dutela. Horren, zer adi garen saltzen umei, ez? Zer eredu saltzen dizkagun. Bueno, kirola eta parekidetasunei buruz hitz egiten hasiko bagina,
Goenkale gainako zerrenda agertuko litzaigu hemen kapituloak gainako, eta horren gaur ez daukagu denboik ontaz aritzeko. Baina, anekdota nahi gaina, ez? Joanes Somarriba bigarren gualdiz, garai eturrian sortatu zenian eta Parisen sartu zenian, hemengo telebista publikoan, aizia motatzen, futbol partida bat, mutilean, euski, bigarren B mailakoa, ez da izaneko, ez eta bar. Eta, bueno, ez, anekdota horrekin ez genuke bukatuko, eta, bueno, utzingo deu. Bueno, lehen aipatu dugu guraso asko daukaten obsesioa eta horrek eragin oso kaltegarriak izan ditzake. Tradizionalki aurren kirola bideratuta zegoen errendimendori bideratuta. Hau da, aldik eta aur gehienak hartu ditzagun, ikusi ditzagun zeintzu dauzkaten gaitasun genetiko apartak, aukeratu ditzagun, hoiek era intentsuan prestatu ditzagun eta hartaka senior mailan gutxi oso on batzuk prestatuko ditugu. Gero etorri zen etorrebekin eredua. Hau da, batzuk esaten dute, zuek eskaini nahi duzue kirolesi zailea zator? Bale, eskaini zuek, baina utzi guri bestea. Hau da, batzuk proposatzen dute, aurrei galdetu, zuk zer nahiago duzu? Kirolesi zailea, multikirola, oso formatiboa, zuronerako, zera darakin batera dara parte hartu, zira bastu ez dela importatea, edo beste klub super ospetsu horrek, bere txandalakin, bere poltzakin, belar artifizialekoa, bisitan etorriko dela, umeak ze aukeratuko du. Bara, ba, guraso taliban badaukala, ba, behartu da jongo bestea, ba, ez dago bestea jongo dira, ba, noa jongo dira. Orduan, hau martxan jarri den lekutan, ba, ez dira bidorre biki atera. Atera dira, noa esan, hiru txerri txikien ipuina eta batez eukala, etxe bat eta besteak zea, eta orduan, hau praktika eraman eman danean, ba, Eta beste batzuk proposatzen duguna da, haurtzaroan hasieran danak batera elkarrekin aritu ditezela motrizitatea orokortasunean lantzen, eta gero denbora izango da adar desberdinak atera ditezen, eta adarren bat iritsiko da oso gora motibatuta dudunak eta gaitasuna duten entzako eta bar, baina beste adar mota desberdinak egongo dira. Gaur egun 21. mendean, aipatu dugu, hiritar guztiek bizi estilo aktibo eskuratze edo garrantzitsua litzateke. Inorrez dedila kanpoan gelditu prozesu horretan, adar desberdinak egongo dira, eta bakoitzak ikusiko du, zein dan bere gustoko adarra, nahi nahi duen eta bar. Bueno, hori aipatzen da motivazioan al ego, motivazioan ala tarea, orduan, adin horietan oso garrantzitsua da, gustura ibili ditezela, ikasi desatela, baina helburu esen dedila esan garaipena eta emaitza umetatik, zeren ikusten dutenean ez direla gai horretarako, orduan jek utzi egiten dute. Prentzan duela gutxi irakurri nioen elkarrizketa batean, Nafarroako kirol zuzendariari, bere asmoa zala besteak beste egitasmoa martxan jartzea hiritarren artean, jendelduen artean jarduera fisikoko bizi estilo aktibo maila hori igotzea eta bar. Horren esan barra dago, kontu zibili behar dela plangintza solteak, autonomoak, izolatuak egiterakoan. Zeren umetan ohitu balin badugu helburua dela garaipena eta irabaztea eta ja etiketa jarri zaiona pakete badala, txarra dela, hortarako ez duela balio, gero arei kanpainak eta egitasmoak gaztea ez oso ona da jarduera fisiko egitea eta zure honagatik ura gero berreskuratzea oso zaila da. Orduan ikuspegi integral batetik, ekologiko batetik, umetatik, aber nola antolatzen dugun prozesua txikitatik datozela, ba nolabait bakoitzak bere lekua bilatu izan eta gustora ibili dadin eta bar. Orduan, ba, bueno, askoek esaten dute, kirola berez ez da laguna edo txarra, eta ni horrekin ez nago ados. Nik esaten dut, behar dan bezala egindako antolatuko kirola positiboa da. Beste kontu bada, hortikan ikusten ditugun zenbait antolaketa eta ikuspegi degeneratu eta dena delakoak. Orduan, garbi zenberroko nuke zein dan helburua nora iritsi nahi dugun, eta horren arabera, ze helburu ezarri aurrei eta bar. Eta orduan, oso garrantzitsua da, pertsona helduak, entrenatzaileak, inguruan dituzten gurasoak eta bar, nolako mezuak ezartzen dizkegun eta nola bideratzen dugun. Bueno, baloreen inguruan daukat artikulu bat jakingarrek aldizkari zientifikoan, bueno, nahi dunak hor behiratu lezake. Horren, helburu adin hauetan izan dela ikastea eta ondo pasatzea, esan dugun bezala, eta ez, ba, errendimendua edo goi maila horretara bakarrik adin hauetan. Korpus danone, cerebros petizuiz. Olako, ba, gero eta gehiago ez ditezela izan da horlako kontuak. Bateratu, bueno, hor bari, lortzen dugun parte hartzea unditzea eta horlako kontuak. Administrazioko norbait egin urzera amazaziko zaio, baina, bueno, bintzatzen du, zaietu horko gurean.
Bora, hau jartzen dut ikastoletatik da ditzen dietenean guraso entzako talatabar. Eta ja, gehi ilusatunez, baina, bueno, bigarren bat alazan, euskera bultzatzeko dozen horretan baliagarra izan ziteken kiroletabar. Konturatuko zarenez, zaretenez, ni ez nahi zidan lehenengo pertsona konturatu dela kirola baliagarria esan daitekela bultzatzeko. Nire aurretik baten bat konturatu, hortikan ikusten da ekimen ugari badaudela kirolaren bidez euskera bultzatzeko eta bar. Nik topatu ditudan batzuk bildu ditut, zuetako norbait egiten bali maduz eta ez bali maduz jaso, barkatu, baina. Bueno, ba esan dakoa, hortikan egiten dira hainbat ekimen, ba nolabait kirolaren bidez euskera bultzatzeko esmoz eta bar. Ipatu dugu eskuntzako hiru eremu desberdin hauek. Luis Mari, barkatu, gero daukagu kafea, ordu erdiko atxedena kafetxo bat hartzeko, murriztu aldugu pixkat, esprisak aurrela bera ibiltzeko, inportaza ez bazaizue, bai? Murriztuko dugu pixkat, orduan ibilela saiago, bai? Ja, publikoko batzuk ja zorrozten bai, zaikusi dituz, baina, saiatuko nahi, saiatuko nahi, saiatuko nahi, bueno, orduan, aipatzen duen, hiru eremu zeudela, eta nolabait, planteamendu gure asmoa da, ea lortzen dugun, aurren aisialdirako, heldu horik gabe bere kabuz dabiltzazten une horietarako eragitea ba, beste baliabide batzun bidez. Ea lortzen dugun. Bai, derrigorrezko hezkuntzako soinketako klase edo denalako hoien bidez, eta baita eskola kirolaren bidez, gehora bere kabuz daudenean, oitzen bali badira antzeko jardueretan hizkuntza hori erabiltzen, gero testuinguru horietan ere ea jarraitzen duten hizkuntza hori erabiltzen eta bar. Bueno, jarraituko dugu. Zenbait ikasleentzako eskola barruan dauden bakarrikan daukate kontaktua harreman euskerarekin. Hortik kanpo bizidian testuinguruagatik eta bizidian egoera eta familia sozial linguistikoagatik hortik kanpo ez dute edukipenik harremanik euskerarekin. Orduan ba bueno, derrigorrezko hezkuntzaren ordutegia suposatzen du aurren bizitzaren 14a edo denborari dagokionez. Orduan aber lortzen dugun hortik kanpo eragitea eta euskera gehiago zabaltzea eta euskerarekin lotutako testuinguruak ba nolabait eratzea eta aurro horrek eskolarotik kanpo ere izan dezala harreman gehiago euskararekin eta erabiltzeko aukera izan dezala egunean zehar ordutegia zabalduz. Zentzu horretan lehenengo komentarioekin aipatu anekdota behidikoa dau Bilbon gertatu zen, Kike Amunarriz irakurri nion, aur batzuk jolazen bere kabuz lehen magoizean eta batek beste galdetzen dio, tu padres maizui? No, ke poesi? Pues que hori es sábado eta hola neu euskera. Orduan, aur batzuntzago euskera, hori eskola derrigortuta, irakazde jaunak, punto pelota, oza, hortik kapo, gita da, josei, buratzez ari gita euskera zitze egiten. Bueno, orduan, sortu behar ditugu, hori ondorengoek hobetu sakonduko dute, sortu behar ditugu testu inguruak erabilpena eratzeko. Igo guan dut, ban murgiltze eredua eta hezkuntza eredu desberdinak eta eztabaida sortu zani eta bar, eta atzerriko esperientziak eta zeto zenean, nola komentatzen zuten, hizkuntza ikasiko bada beharra sentitu behar du. Erabiltzeko beharra ikasiko badu. Gramatika totxuak buruz ikasteko eman beharrean, inberri dugu sortu espazio batzuk, bestekin komunikatzeko hizkuntza hori erabili behar dula. Eta hori behar duan ere, hasi zian, gorputz hezkuntza, eskulana eta horrelakoetan, simplenak edo oinarrizko zein lan edo, nolabait hizkuntza hori jartzen eta bar. Eta zenbaitek esaten dutena, ezke ama hizkuntza hori ez balin badu, ezin zaitezke umetatik horrekin hasi, zere zailtasun gaindia ezin ezen godu, eta bar, eta bar. Bigarren hezkuntzako institutako ordezkari honei esaldi hau jaso nion. Hau pentsatzen ondorengoek gehiago sakonduko dutela eta ni saiatuko naiz aurrez egiten. Hau Koikili Lertxundi Atletikeko jokalari hoiak edo behar dauka enpresa bat eta jarrutea kirola euskera bultzatuz aurrekin nola antolatu eta bar horrelako zerbitzuak eskaintzen ditu besteak beste eta behak indako ikerketa batetik jaso nuen hau. Horrema, bueno, aipatu, aldeak daudela, antolatzaileak hezkuntza zentroak izan edo kirol elkartek izan, euskara erabilpenari dagokionez, aldea sumatzen da, noski. Kirolen arabera ere, ez da berdina eskupelotakoak eta beste zein bait, adinak, bueno. Aritu nez pixkat behitzen, hortekan web horri aldetan,
Gure kasuan, Gasteizko gare bateko IBF edo gelditzen garenok edo, hor urtero 100 sartzen dira eta sartzen da nahi galdetu iten zaio nola nahi duen, euskarazkoa darren edo gaztelazkoan egin. Orduan, bilakaera euskarazkoa nagusitzen dihoa urtez urte, un honetan gutxi gora bera, 100 horietatik 80 euskaraz eskatzen dute eta 20 gazteleraz. Aipatu, 20 horietatik dexente, erdiak edo, izan hori dira estatu kanpokoak. Esan barra dago gehoni sorpresa gramatu dela, gazteleazko taldean dituan nahi nafarrekin alako batean kontuetan zen, baina egin euskaraz badakikta, bai, baina gehiago kostatzen zaet. Baina, bueno. Web horrelean behituta, ikusen, Nafarroan gorputu eskuntzako ikakasleen kasuan, kopuru bat badago euskaldunentzat, baina, bueno, ja portzenteetan da kopurutan ez nahi sartuko. Goimailako formakuntzako eskaintzak, ikusiet, hau zuzen doke dozeo, baina daudela Burlatan bat eta Iruñan bi, eta erdiziklokotan ikusiet Irunberrin, Altsasun eta Iruñean zeudela, eta Tuteran. Oiko horko desentetan ikuste euskarazko taldea lortzea posibili izango litzatekela. Nik uste masa soziala eskaera egongo dela ondoren. Hor dago geho betikoa, ze eskakizun maila egiten zaion kontratatzerekoan horren arabera, ba betikoa. Eta, bueno, eta materiala egon badago. Haurtzaroari begira, txikikin lan egiteko materiala egon badago euskeraz. Noski ez gazteleaz aina, baina egon badago. Eta batzuk da dugu web orrialdetan zintzilikatuta, PDF-a jetxi daitezke doain, eta hor jarri ditu denaz aparte, ba, ez da dite, Real Sociedad Fundazioak, bueno, agian zuetzak hori izala, baina zenbait elkarte eta erakundek ere argitaratuta da badaude, eta gauza politak eta txukunak eta erabiltzeko hor egon badaude merkatuan. Bueno, hau nik ekarri dut, nik ezagutzen nuelako. Suposatzen dut ekimen gehiago egongo direla, eta bueno, ez duke inor mintzeri nahi, jakinarazten diazu eta punto. Nik ezagutzen nuen Sakanako mankomunitateko esperientzia hau, gurasoi bideratuta, gurasoak ezteko eskolekidekin lotuta, ba nolabait, euskerari lehentasuna emanaz. Bai, izenburuak letralarri euskeraz eta bigarren mailan ulertu alizeteko gazteleraz eta bar, eta suposatzen dut, horrelako ekimen gehiago egongo direla bastarretan. Orain arte, ekimen pribatuak, voluntariari esker, militante kontzientziatuko batzun ekimen soltak izan balin badira, ea hemendik aurrera, ba, pixkat, sinergiak elkartzen, ez da egiten oso ondo hitz da, baina, bueno, bitzat, aher, danon arteko indarrak bateratuta eta bar, ja, era instituzionalizatuan orokorrean, denon arteak, ba, bueno, horrelako lanak bultzatzen dian eta bideratzen dian denon artean eta bar. Ni gehien bat aritu naiz, hizkuntzakoan baino gehiago, sedentarioak motibatzeko aktiboak izan ditezen eta bar. Eta hor, aipatu dira, hiru urratz. Lehen urratza, uste, paralelismo egin daitekela, ba, jendori motibatzeko kasuntan hizkuntzaren erabilpenerekiko edo. Lehenengo urratza izaten da, eremu kognitiboa, hau da, argudio objektiboak zergatik komeni da NSM alabak egin euskeraz egitea eta zeata bar. Orduan, ba, hor, planteatu berko lietake argudio objektibo horiek. Danak esaten dute UNESCO esaten dula eta harri bitxia eta erlikia babestu berreko eta horiek ere argudio objektiboak onartzen dituzte. Bigarren urratze izango litzateke, ja motivazio edo emozioekin lotuta zergatik nik nahi dut hori aurrera atera eta hori bultzatu eta horren aurreko apustu egin, eta ja hirugarren izango litzateke neurri zehatzak jokabidean eragiteko edo hartzea. Gazteleraz esan hori da, jendearen portaero, azken finean dela, costes beneficios. Hau da, pena merezi aldit euskaltegen apuntatzea eta ez dakizia egitea, esfortzu hori egitea, horren truke zeira baziko dut. Horren, segun eta ze prestigio daukan hone, eta nola baloratuta dagoen edo, horren arabera erabakiko dut, ba ingo dut apustu hori edo, edo uff, kendu, kendu, ez du pena merezi. Horren, ba bueno, bi urratzetan eragin dezakegu, hizkuntzaren prestigioan eta izen hona eta bar, eta errazten hori ikastea zenbat suposatzen dion eta bar. Bukatzen ari gara, eta ohiturak aldatu nahi balin baditugu, jende helduaren gantzea oso zaila da, hori betik hasi behar gara. Umetatikan egiten balin badugu prozesu naturala izango da errazkongo zaio ez dira suposatzeko, baina jende helduakin plangintzak egiten dian, egitasoak egiten dian jende helduakin, bizi estilo aktiboen kasuan edo, neurtuta dago, jendearen erdiak, esaten dian, jo, ba, iraila hontan edo, oporran ondoen urtailan hasi behar dut apuntatuko nahez gimnazioan, eta ez dakiz zer da bakizer. Zeigarren hilabete baino lehenago erdiak utzi egin du. Orduan, umetatik ez balin bagera ohiturak lantzen azten, gerora oso zaila da. Bueno, prestigio soziala daukan erakunde batek
mesu bezala hartzea honen hizkuntza honen aldeko apustua edo hori izugarria da. Horrek askoz eragin handiago izango du beste ozen kanpaina, publizitate egitasmoak baino. Ikusita aurrek nola miresten dituzten zenbait pertsonai, aprobetxatu behar ditugu gantxo hori, erakunde horrek, aber, implikatzen den, bustitzen den, eta jarri aldatzen duen horre aldeko apustuarekin. Eibarko bi artistak sare sozialetan ospetsuak intzian nian eta bar, eta ez gola sartzeagatik, goretzen ez nola parekidetasun teknika hori batek esan dutzen, bere kampaina guztia eta bere lan guztiak pikutara behaltzezula horlako ekintza batek edo. Ikusita nolako pisu zeukan, zeukaten pertsona horiek umeen gan. Haure oso zarra da, Alberto Barandiaren egin moztu nion, eta bueno, ba, ekimen bat bere garaian euskerazko ikastola instituta zen artean, bere artean kirol jardurak edo nola antolatu zituzten, ba, dena euskera utzean, bai megafonia, antolakuntza, monitoriak, dena delako eta bat. Eta bukatzen ari gara, horren ze urratz eman berko lirateken interbentzioa antolatzeko garaian, jendea sentzibilizatu, saiatu adostasunik handiena eskuratzen, monitoren prestakuntza izango litzateko horrengo urratza, materiala egon hortik badago, baina bueno, inda egokitu lurralderako edo dena delakora, parte hartzen duten kolektibo guztien gana saiatu iristen, eta gero jarraipen bat edo segimiento bat edo lako zerbait. Baltasar Garzones, Grazianek, bazeukan hor saldi bat, lo bueno, si gracioso, dos veces bueno, antzeko zerbait hola esatezun edo, ni saiatu nahez pixkat aspergarri egia izaten, norbait mindu bali madet, bueno, barkamen aldez aurretik, eta ni guain eskatu hor dizuet, zezenari adarretatik heltzeko garaia dela, eta neurriak hartzeko ba, berloazten dugun egora aldatzea. Mila esker. Galderaren bat, orain? Luis Mari entzako? Bai, daukago mikrofonoa hor bari. Bueno, entzuko da... Zuten da? Bai. Aupa, epa, kaixo, aupa. Bueno, lehenik eta behin eskerrik asko antolatzeagatik jardunaldi hauek, bale? Gero bestetik, ematen dit pena, nien naiz bakarrik diplomatua gorputzeziketan eta, bueno, zure itzaldia entzun da, ematen dit pena bukatu ez izana lizentziatura, zen agian ez nituzke orain egin behar ditudan galderak egingo adibidez. Baina, bueno, ja hemen gaudela, pues aprobetsatuko dut eta galdetu nahi nizkizuke hiru gauza, ez? Batetik, lehen ikusi dut irudi bat, eta ateratzen zen, bateratzen ziren bi neska eta mutil bat, izan emakume bat, korrika egiten eta jartzen zuen hori kirola zela. Niri gustatzen zait, bueno, ba, kirola, ariketa fisikoa eta jarduera fisikoa ondo zehaztea eta bere, ba, bos, ez dakit, bai, ondo esatea, ez, zer den gauza bakoitzak. Eta nik, adibidez, egiten dudanean korrika, nik ez dut esaten kirola egiten ari naizenik, baizik, eta egiten ari naizela jarduera fisiko bat edo ariketa fisiko bat, sin mas, hori da galdera bat, haber, argitzen aldugun. Gero bestetik, badaukat, gorputziziketako irakasle moduan, badaukat ikasle bat, nahiko loditxoa dena, eta orduan, bueno, pues nire klasetan, sin mas, nik egiten dudana da, plazerrak jolastea. Eta ezin badu, pues ezin du, eta listo. Baina, galdera da, nola eragin edo, zen, iruditzen zaitu oso importantea, eragitea edo esatea gurasoi, familiei, joe, ez da bakarrik jarduera fisikoa egin behar duenik, baizik eta elikadura mantendu, eta hori gure esparrutik ateratzen da, ez dakit zuk egin duzun tesiarekin harremana duen, baina galdetu nahi nizun nola eragin edo nola esan familiei tentuz eta ondo, ez? Hola, garenera, zuk hitz egiten duzun moduan, igual, ez dakit, gauza serioa, baina broma bat edo dena delakoa esan da, edo ez dakit, bueno, hori bigarrenik.
Eta gero hirugarrenik ikusi dut lehen legeetan raza hitza, eta nik hori ez dakit, igual ez da gure esparrua, baina legeetan gaur egun jartzea raza, nik ulertzen dut zera raza humana bat bakarrik daukagula, ez dakit ulertu irakurri dudan gaizki eta jartzen zuen bakarrik bat, baina kendu duzu azkar, igual bueno, lusatzen ari naiz, zimaz, irugarren galdera honi erantzuten albadidazu, ere. Bale, saietok naiz laburra izaten, esan da bezala kafeteroak ikustitu dira zorrozten hor izkorak, eta bueno. Lehenengo galderan, arrazo guztia duzu, gauza asko landu nahi nitun eta biskataidan gelditu dira, bi pertsona berez korrika besterik gabe egiten ari bali madia, bere kabuz, futin eta bar, hori, kasuntan, ariketa fizikoa izango litzateke. Kirola izateko, berko luke, kronometro batekin, entrenatzaile batekin, eta serie batzukiten, lehiaketa baterako entrenatzen eta bar. Bueno. Bigarrena zen, gizen batekin, eskola ordu barruan zer egin eta bar. Ba, bakizu, gorputz hezkuntzako irakasleok izan behar dugula Magiber. Ematen dizkigute bi ordutxo eta gutxiago, eta egin behar dugu bere sormena, bizi, estilo, balorea, koitura, hori dena landu behar ditugu. Eta daukazu talde oso heterogeneo bat, eta egin behar duzu, hori, holako kastan AFI edo adaptazio kurrikular individualizada. Marabilak egin behar duzu, ikasle bakoitzaren txat, berak bere gaitasun mailaren arabera egokitzeko tabar. Egiten da aldana. Horren saietu hartzara, helburu horiek izanik horrelako gaitasun dagoen pertsonekin, horrentzako nola egokitzen dituzun jarduerak, ba, horrentzat ez daile esan trauma bat, eskolatik ateratzen dena ez duela zerre jakin nahi afrobatzeko behartzen ziotela, bere gorputzak ezin eusko zituen gauzak eskatu eta bar, egokitu inberko zai horrei, ba, helburua jarduerak eta bar. Eta eskolatuz kanpo, saietu horko da bilatzen jardueraren bat, oso anitza da kirola, oso gorputz desbarreniko jendeak hainbat kiroletan badeuzka aukerak ondo funtzionatzeko eta bar, saietu horko gineateke bideratzen bere gaitasunen arabera, eta posible da, nik ez dutzen den jende oso somatu dibo berezikoak, arrakazte esan dula hainbat kiro jarduretan, eta bere burua sarro dagoena, eta noai parte hartzen duela eta bar, horren egokitu beharko gineateke. Eta arrazari buruz, nik suposatzen dut, hori izango zala, Egiptoen aipamena eginaz, arraza guztiak onartu behar direla, eta arraza guztiak, suposatzen, hori Nafarroan idatzi dago zerbait da, nik legelariekin da pikapleitoz egin da harreman honek ez daukat, baina hor nik suposatzen dut, buruan eukeko zutela hori idazterakoan, ba, Egipto eta zeta, arraza guztiak onartu, inorrez dela bastartu, ba, bere arraza gatik eta bat, suposatzen dut. Besteren bat, edo? No?